Oraik kultur eta sormen industriarako egin dezakena da lagundu pixkat hizkuntzaren edo hizkuntzen eta eleaniztasunaren eta irisgarritasunaren kudeaketan. Hizketa ezagutzako teknologia baliatu daiteke bideozko edukiak edo audiozkoak automatikoki azpititulatzeko eta horrela irisgarri egiteko, eta gero azpititulu horiek be automatikoki itzuli daitezke beste hizkuntzetara, jende gehiagorengana iristeko. Eta adibidez baita, hizketa sintesiko teknologia baliatu daiteke idatzizko eduki bat pertsona itsuendako edo irakurtzeko zailtasunak dituztenentzako irisgarri edo irisgarriago egiten, testua audio bihurtuta. ASR da Automatic Speech Recognition edo hizketaren ezagutza automatikoa. Audio bat, hizketa duen audio bat, automatikoki transkribatu edo azpititulatzeko erabiltzen den teknologia. Ikertzen dugu teknologia gero eta hobea izaten, transkripzio edo azpititulazio automatiko hori egokitzen ingurune ezberdinetara, ingurune zaratatsuetara edo komunikabideen esparrura, hizkuntza ezberdinetara, euskalkietara eta horrelako egoera guzti horietan hobetzen eta aritzen gara, gero kultur eta sormen industrietanako dagokion erakunde bakoitzaren beharretara egokitzeko. Gure hizketa ezagutzako teknologia darabilte adibidez Hamaika Telebistan eta Hamaika Telebistako albiste piezak igotzen dituztenean beraien katalogora edo automatikoki azpitituluak sortzen dira eta hortik webean publikatzen direnean automatikoki gure azpititulu horiekin joten dira. Goienan dago jarrita gure hizketa ezagutzako teknologia eta barruan erabiltzen dute beraien ikusentzunezko produkziondako azpitituluak sortu nahi badituzte eta baita ere, adibidez kaleko elkarrizketa baten, albistegi baten edo elkarrizketatuak gaztelaniaz erantzun badu, hori automatikoki transkribatu edo azpititulatzeko eta gero itzultzeko horiek euskerara. Kaseian badaude prozesu asko hizkuntzaren ulermena eta sorkuntza eskatzen dituztenak, eta guk hain zuzen ere hizkuntza ulertzeko eta sortzeko teknologiak sortzen ditugu. Eta teknologia horiek ahalbidetzen dute, hain zuzen ere, prozesu horiek modu automatikoan, modu eraginkorragoan egitea. EITB-ko nahieran plataformako bilatzaileak gure teknologia daka azpian edo oinarri. Teknologia horrek aukera ematen dio erabiltzaileari bilaketa aurreratuak egiteko, bilaketa elebidunak, daitezke, euskera zein gazteleraz, autoosaketa ere integratuta dago bilatzailean, emaitzak ordenatu daitezke irizpide askoren arabera, eta gero bilatzaileak aukera ematen dio erabiltzaileei bilaketa zuzentzeko. Berriarako haien albisteak semantikoki etiketatzeko sistema bat garatu dugu. Deskriptore semantiko batzuk esleitzen dizkio gure sistemak albiste bakoitzari, eta deskriptore semantiko horiek dira albistean aipatzen diren pertsonak, tokiak, erakundeak eta baita deskriptore tematikoak edo gaiak. Deskriptore horiek oso baliagarriak dira, kasu honetan, irakurleen preferentziak ezagutzeko, nolabait irakurleak segmentatzeko, eta baita eduki pertsonalizatuak edo edukiak sortzeko balaukorrekin batera sistema bat garatu genuen duela 2 urte. Sistema bat edukien kudeaketa adimenduna egiten duena. Eta guk zehazki sistema horretako modulo teknologiko bat garatu genuen, eta modulo horren funtzio nagusia zen edukien metadatu semantikoak sortzea. Zer da metadatu semantiko bat? Datu bat, nolabait edukia deskribatzen duena. Edukiaren gai orokorra, gai zehatza, edukian agertzen diren pertsonak, tokiak, erakundeak, edukiaren sinopsi moduko laburpen bat, metadatu semantiko horiek ahalbidetzen dute analitika aurreratuak egitea. TTS dira ingelesezko text-to-speechen siglak, hau da testutik audiora, eta hau da teknologia testua audioa bihurtzeko edo testua irakurtzeko. Hizketa sintesia edo hizketa sorkuntzako teknologia. TTS-an edo hizketa sintesiaren arloan egiten ari garena da
beti hobetzen, hizketa hori ahaliketan naturalena izen dadin, gero eta hobeto irakur ditzan atzerriko hitzak, adierazkortasuna ere lantzen, albisteen hizketa neutroa ero da egokiena, baina beste testu inguru batzutan komeni da irakurtzen den testu hori adierazkortasunarekin irakurtzea, hainbat hizkuntzatarako lantzen gabiltza baita, eta ahots ezberdinak sortzen eta nahazten, eta daukagu baita teknologia nahi izan ezkero bezero batentzat sortzeko hizketa sintaxiko sistema bat bere ahotsa imitatuko duena eta bere erabilera esklusiborako izango dena. Oraik Eloiarrekin batera ttesneuronala.eloiar.eus deitzen den zerbitzu bat jarri du martxan, eta zerbitzu horretan edozeinek testu bat sartuta, testu horri dagokion audioa lortu dezake, hainbat ahotsekin eta horrelako gauzak. Kaixo, zer moduz zaude? Eta hori baliatu daiteke kultur eta sormen industrian dokumental batendako ofeko ahotsa sortzeko edo horrelako gauzak, baina baita integratuta dago hainbat webgunetan, webgune horiek irisgarriago egiteko, testua irakurri beharrean, entzun ahal izan dezaten, pertsona itsuek edo irakurtzeko zailtasunak dituztenek. Gure TTS edo hizketa sintesiko teknologia dago berriaren webgunean, zientzia.eusen, Goiernan eta Tokikomen adibidez, eta Naizerako prestatuta daukagu. Eta horietan guztietan, beraien webgunetako idatzizko edukia entzun egin daiteke, botoi bat sakatuta, eta gainera guzti horietan daukate sortuta bakoitzak bere ahots pertsonalizatua, beraien erabilera esklusiborako. Orairen hizketa sintesiko teknologia daukagu 6 hizkuntzatan. Euskeraz, gaztelaniaz, ingelesez, frantsesez, katalanez eta galegoz. Eta hizketa ezagutzakoa, automatikoki transkribatzeko edo azpititulatzeko teknologia, momentuz euskeraz eta gaztelaniaz, baina laizter beste 4 hizkuntza horietara ere egiteko asmo daukagu. Reputazio prozesuetan, eskala handiko bildumak aztertu, prozesatu behar izaten dira, eta azterketa prozesu hori egiteko hizkuntza nolabait ulertu behar da. Eduki asko prozesatu behar dialako eta eduki horiek normalean idatzita daude gizakion hizkuntzen. Eta gure teknologiak oso baliagarria dekodetze prozesu hori egiteko. EHUko nik talde ikerketa taldearekin batera Elebran izeneko proiektua jarri genuen martxan ilaz. Proiektu horretan euskerak prentsa digitalean eta sare sozialetan proiektatzen duen marka aztertzeko sistema automatiko bat garatzen hasi gara. Eta gure zeregin nagusia izango da adimen artifizialeko teknologiak txertatzea sistema horretan. Gure zentroan garatzen ditugun teknologiak asko lagundu dezakete komunikabideei eta kultur eta sormen industriako erakundei publiko berrietara iristen, Kombinatzen baditugu hizketa ezagutza eta hizketa sintesiko teknologiak itzulpen automatikoarekin, sor dezakegu edukia beste hizkuntza batzuetan eta publiko zabalago batera iritsi, baina baita ere ez bakarrik euskera sortutakoa beste hizkuntza batzuetara pasatzeko, baizik eta beste hizkuntza batzuetan sortuta dagoena euskeratzeko, euskeraz jartzeko, eta horrela euskaldunok euskeraz askoz eduki gehiago eskura izateko aukera ere badago. Gure teknologiak ari gara etengabe ikertzen eta garatzen eta hobetzen orokorrean eta helburu orokorrekin, baina beti oso adi gaude gizartearen eta enpresen eta erakundeen beharretara, eta beraiengandik behar berriak jasotzen ditugunean, egiten dugu ikerketa eta garapena aplikatua beraien beharretara, eta aukera oso interesgarria da sektore horretako edozein enpresentzako teknologia hauek baliatu ahal izatea.